memoria leku izendatzeko asmoa omen Espainiako gobernuak Gernika, baina garaiko prentsako titularrak ikusita, oraindik ere bada zerbait konpontzeko argitzeko aitortzeko eta besteak beste konponbidean barkamena eskatzeko. Bombardaketan hildakoak omentzeko sirena hotsak gaur Gernikan 86 urte baitira abiazio fasistek Alemania eta Italia aldetik etorretako armadak ziren bai, baina altxamenduarekin bat eginda. Errepublikaren aurka altxatutakoak bai, baina Euskal Herriaren bihotzean bete-betean jo nahi izan zuten eta gainera gerra estrategia berriak praktikara eramanda. Ordu luzez bombakatu zuten Gernika, baina inguruetan hasi zituzten lehen erasoak. Eta sua eragiteko bombardaketa izan zen bereziki lazgarriena. Izan ere, ihesean abiatutako edota lurrazpian eskutatutako ehunka eta ehunka hiritar, haur, emakume, adineko bertan kiskalita erre zituzten eta ihes egiten ahalegintzen ari zirenak berriz ametrailatu. Izan ziren horiek etorkizunean ere izateko. Oraina gara, iragana izango garelako. Apirilaren 26a, Gernika. Apirilaren 26a, geroa. Gezurrekin bombardatu digute, garaien historiarekin metraiatu. Herriaren isiltasunarekin Gernika berreraikin nahi izan dute. Egia, egia gara. Iragana garelako, eta oroimen historikoa da etorkizuna. Suntzitutakotik berreraiki garelako, errautzetatik sua piztu delako, bombekin hil zituztenen oinordeak garelako. Bagarelako, etorkizuna direlako. Oroimenak bizirik dirau, Gernikarron historioak egiten duelako herria, eta herritarrek etorkizuneko Gernika. Kortaturen abestia ezaguna izango duzue askok, memoria historikoak gordetzeko era ezberdinak daudelako. 60. hamarkadan eskatu zuen barkamena Alemaniak. Eta Espainiako estatu fasistaren gerra delitu edo krimen hau, oraindik ere, barkatu edo barkamen eske gabe da. Madrilen egindako eskaera horri erantzunez, hain zuzen ere, Sánchez presidenteak esan du, memoriaren leku izendatzeko asmoa duela. Baina Gernikak, oraindik ere, geure buruan segitzen du. Yeah.
gaitzak gara. Errepidean barana bai, sakana aldetik martuteneko espetxeraino egin du bidea oraingo honetan zetak taldeak eta bat baina gehiago bertan dantzan jarri ere bai. Bederatziak tamar, uda asteratoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukatu rumaka, banoak aurkoak unandiara. Talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa. Peloze hosti aldiro aldiro azkena Venga ba, bagoaz Errepidean geldikaitzak gara Leio bat bera eta oiu bat kanpora Errepidean gaur berriz Abesti berri bat idaztekotan Aztuko ez dugun ura Estan eren txiste bat Tau hartzerako altxasu parean Zenbat putre zeruan Txarrenari onena Esan du batek iko volumena Oraindik ez du esan azkenitza Eta atzean utzi dugu jainko paganoa Beriain zaindu sakana Bazile bat, barre bat eta kolpe bat bueltan Bagoaz, bagoaz Errepidean geldikaitzak gara Leio bat bera eta oiu bat kanpora Errepidean gaur berriz Abesti berri bat irazekotan Aztuko ez dugun ura Aztuko ez dugun ura Superrituta Indartuta Bat egin dugu hemen Bide lagunak Infernuan Zeruan baino lehen Errepidean geldikaitzak gara Leio bat bera eta oiu bat kanpora Errepidean gaur berriz Abesti berri bat idaztekotan Aztuko ez dugun ura Aztuko ez dugun ura Errepidean geldikaitzak gara Leio bat bera eta oiu bat kanpora Errepidean gaur berriz Abesti berri bat idaztekotan Aztuko ez dugun ura Zer kanta egin dizuten Zein gertu gauden Sentitzen alden Amaiurren Hori diote Baikorrin ere Mugalari oie Mendikate honek lotuta Zure zauria nire ala Biona Erkide tasunaren bozera maia
Ribero bai esan. Bela Ribero bai esan? Usted gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ui, ez da odiru, eh? Bela Ribero diru arazoak ditu. Gainera, sekulako zorra daukaguta, ez da didik sartzen. Eta hori da, gure diru sarrera bakarra? Horrengoan, enpresa itxi beharko dugu. Hau paixu! Kamiseta freskue! Ikusten duzue? Kamisetak zozketatzen ditugu. Sartu Bela Ribero eta kolpez kolpen Instagramen eta bertan jarraitu argaituzue bietan. Kontuz, eskutatik kentzen ari zizkibuta! Animo, venga! Ze aipatu behar dut? Ah! Ze aipatu behar da? Ah, bera, jarraitu eta aipatu. Eta oso horrexea da? Txolpeta, Bela Ribero ben Instagram kontua segi. Habe da, jarraitu, aipatu eta gero, aukera gehizan bai izan ez gero, publikazioa partekatu behar duzu eta historietara. Hostia. Vale, bai, bai. Jendeak badaki zer egiten da Instagramen, nik ez, baino jende badaki. Arnasa, bai, 30.000 euro jaso baitituzte 18 urteko gazte jator hauek, mi luzeko orain arteko zakua handiena etxera eramanez, eta albiste nagusia, ez dutela dena gauez edota lagunekin xagutzeko asmorik, baizik eta etorkizunan ere pentsatzen hasiak direla. Ander eta Aider, 30.814 euro. Daian Forzi biologoa da! Wow! Zer pentsatu zenuten gaia zein zen jakitean? Ni zutu inez esaten onko. Nik debatxetik ez zientzitako zerrez ematen, eta berste zientzialari agertzatez egon. Baina birazkin egon zondo. Bai, oso ondo! Ez? Oso kontento! Esposik, esposik. Bueno, eta zer egingo duzu edirutza horrekin? Pisua, oza, ze, datoren urtean Gasteizen. Bai, ne ustez, gurasuei pisua eta ordaintzen laguntzeko erabiko. Bidai bat egin edo lan, afari bat, olako zo bait, farra. Bale, bale, ba, segi lasai. Eskerrik asko. Ander eta Aider, txalo, eroan, mesedez! Ongi etorri kabalara bat bi irulau, guazen! Bueno, gaurkoan baitugu supergonbidatu bereziak, bago gurekin, gure kolaboratzaile superberezia Andrea. Ongi etorri, Andrea! Kaixo, eskerrik asko! Eta bago gurekin, Elene, aka Elemelon, ez dakit nola ez ondo hitzea.
Igual zait, Elene naba segundo. Elene, ados. Bueno, ba, ongi etorri, kabalara. Eskerrik asko. Euskal ekoizpen gutxi dagoela, gutxi ikusten direla eta akaso promozioa ere ez dutela behar adinakoa. Haize, baliabideak bakarrik ez, bidea zabaldu ere egin beharra dagoela, eta behin zabalduta, hori ere biderkatuko da, baina dagoenari behar adinako balioa ematen aldiogu, balgara gai hori bera ikusteko gaur-gaurkoz, zer diote ekoizle gazteek, eduki sortzaileen arteko harremanak edukitzea eta gu gure artean eduki hori, ba igual laguntzia sortzen eta erreztasunak baliabideak ematia eta gero ba sortutako eduki hori izan zuria, izan Elenena edo izan edo zeinena, ba zabaltzia eta jende gehiengana heltzia eta hartzia ohitura hori ke bai badare gaztelerazko eduki asko baina euskeraz be badare, osea eta guria balin bada gehiago defendatu jau. Zentzu handiko gauzak aipatzen dituzte, eta kasu honetan, Barbi Maiburen atal honetan ikus dezakezue, Euskal Emakume Gazte sortzaileek badutela zer esanik, eta ez direla ezatzen geratzen. Ez neten, azare horiek sortzen da, bata besti laguntzen da, lortzen jende, oza, lortzen bauri ikuskarritasun gehiago eta bar, ba igual jende gozatu, ahi babitu, TikToker euskeraz, YouTuber euskeraz, ba nire igual animatzen, ahi, oza, nik batzen ez behin indula zuzeneko bat TikToken, ozera, libetxukin, euskeraz, talde, horrengo gunean, umatek ikusun bideo bat, TikTokea euskeraz, eta jarri zuen, atzuko zuzenekoa LMLon eta libetxuna, eta anima una ez euskeraz itea bideoak, ez dakitze, hor nik uste igual, hola, erreferente gehiago bedo dengo zehala, bentsat jende gehiago konturako zen, ez iztitzeala eduki hau, eta euskerak bai balio dula gauza dukiteko, bai. Eta igual bai animau kozala. Ez aiez arrazoirik falta, ereduak beharrezkoak baitira, gainerakoek ere segi alizateko, berritzeko, aldatzeko, dena delako egiteko, baina lehen aipatu dizugu, ustaz? Zeinen garrantzitsua, bidea zabaltzeko harik eta hori guzerroi badak egor buruz? Hori da apur bat motivazio bezala, baina gero bai. Ez alia eskatu beste baliabideak eta horrela ere, ez adibidez, ez dakit askotan, entzunet bat zen dela profesionalizatu hortan, edo monetizatu, edo nola dago asunto hori? Bai, nik uste dut, grabatzeko eta edukisa sortzeko espazioak eskaintziaz gain, eskaino beha diela formakuntzak kolaborazioak itxeko ba, fakturak nola egin. Eduki bat nola grabau, nola hobetu. Ez dakit, atzeko lan horretarako formakuntza asko bideratu lehizkela hortik, eta hori nik ustot oinarrixetako bat badala. Bai, eta ez nesuna profesionalizatzeko gana, eske zaretatik gabez bizitzeko eskestan zenbaki handia berretu zu berez. Eta normalian, hemen zenbaki gutxiokin jegoa altziazik gauzatxoak egiten zazkenean, komentate txikiagoa da, eta hori, baina nik uste igual hemen markak edo, lokezea, ez du egual, emeste apostatzen influencer marketingakin edo, eta normalian influencerrak daula dirua lortzeu edo lako gauzatatik. Claro, kolaborazio. Horre nik uste igual bat ematzaten balen badu, nik influencerra nahet izan, eta ikuste badu euskeraz igual ezingo dula, pues horretik igual, ebai, no sea, apustu baiti ere bai jendia profesionalizatu alizateko ere bai, olako gauzak, Euskal Herrian. Ba, gehiago jakin nahi ezkero egin Klak eta YouTube kanal horretan Arakatu Gazten Ahotsak zer dioen baita auzi honetan ere, baina azken eskakizunak izaten dira ba, lako elkarrezketetan gomendioak azken aldarrikapen bat zer diozue. Gozen dei aldi ireki bat egitera orduan, mesedez, lagundu SOS Euskal Eduki Sortzaileak. Bai, eta postuain Euskal Eduki Sortzaileen alde eta ez basa hau sartzen apostu hori itxera, bentsat baliabideak eskein. Hori da. Eta baduzue azkeneko gogoetatxo bat, azkeneko esaldi bat nahiko ez dezuena helarazi, deialdi bat, eskaera bat, hemen duzue boz gora joa. bueno, nire partetik eskerrak ematia Klakei, ba, azkenian euskeraz sortzen den eduki bat zabaltzeko kanala badalako, eta inguruko jendiai animatzia kontsumitzera euskerazko edukitza, eta babestera, eta proposatzera gauzak, osea, askotan galdetzen dugu guk ez dauko munduko ideia guztiak, ba, erderaz dagoen eduki hori asko gustatzen bagatzu proposatu, segaitzik ez duzu egiten hau euskeraz, eta hortara animatzen zaitzuet. Hori da, eta ez bakarrik kontsumitzea bizek eta sortziare, bai? Claro, hori, bai, importantia da. Bai, akaso egiten egiten, eta mi esker, zue itz politen gatik, orain autografoa zunatuko dira zuela hau amaitzen denean, claro, ez da, claro. Titietan, edo ez dakit non. Ez ulekuan, ez ulekuan. Ba, mila esker etortzea gatik. Zue, konbidatzea gatik. Hori da, ongitorrek zaite beti, eta bagoazen euskal komunitatea elikatzera, eta hortarako ezaztu ba, bazkidetzea eta sustengatzea horrelako proiektuak ere esareetan.
Beraz, mila esker, eta ba, urrengo arte. Zein da bizitzanetan hartu zuen erabakirik txarrena? Gizoneki seksua ikutzea, bai, hori izan da. Naiz eta ez euki gara iona ez f***tu gizona. Mondragon Unibertsitateko irakasle batek esan omen zien etzuela etorkizunik barratik kalera proiektuak eta esan genezake sare sozialetan zer esan ematen segitzen duen egitasmoa dela. Gero esango dugu, ikusentzunezkorik ez daukagula euskaraz kontsumitzeko iritziak iritzi. Esango dut benetan, ez gira naiz, baina nire biztutzoan seksua eukidut gizonezkoekin eta que bajón. Por eso tienes público, porque eres lesbiana, arabarra, eta orduan tienes que vender. Aitortuko dugu zaila dela barratik kaleraren kapitulu hauengandik ies egitea eta zur eta lur ariari heltzea. Ipurdia jan egin bar da. Ala dia makulona. Bai. Hay que comer. Hay que comer. Batu dugu hau nahi zela. Da superona. Euskola belberdela. Euskal Herriko arrantza tresna tradizionalekin arrantzatua. Eroski zurekin. Mira, mira, de que irse a casa, en plan. Norte esango zigukeen gaurko egunez esate baterako, duela urte batzuk desagertutako buru bat dekapitatutako San Francisco Xabierren buru hori agertuko zenik, ez dakigu marketing eroaren saiakera bat ote den, baina jakin badakiguna da, euskaldun askoren erromesaldiaren helmuga den hori albiste dugula gaur, eta gainera berri on batekin dekapitatutako buru hori Nafarroan ez, edota Nafarroako Gipuzkoan Tolosan izango dela ikusgai laster. Erki ba, irudi ederrak dira noski baietz, Euskal Herriko mendialdearen gune garrantzitsuena den horretan, gaur hiru errege maila albiste dugulako, baina inguru paregabeak dira noski baietz, eta historia handikoa gainera, gure historia hau mugaz gaindikoa izan delako beti ere. Eta mugaz gaindi, gehu biharrera izango gaituzue bueltan, eta gaur ez ahaztu, zegokin izango duzuela kolpez-kolpe berezian, Naroa Iturrik gidatuta, Belarri Bero, bai esan, seriaren estreinua gaueko 10etan izango duzue, baina gogoratu, hiru emisio izango dituela astero. Asteazken, larunbat eta igande gaueko 10etan, esan da bezala, Belarri Bero, bai esan, seria, kolpez-kolpe saioan. Besterik ez, bien bitartean bihar izango duzue bueltan antenatika eta albistegi zerbitzua, bakizue,
ezoikoa, baina egunaren informazioa ahalik eta modu zintzuenean dakarena. Bera arte. Eskema zarrak da demokrazia, autonomismoaren titia, erosoa bai baina, abote da guztia, liberalismo berri bat senti dezaketatzea, da dena irentxiz doa, dena pozoin duz doa, Emprendedor izaren